Euskal Herrian hainbat erritmo jotzen dira, baina guk soinu txikiarekin batera gehien erabiltzen diren hiru erritmo aurkeztuko ditugu. Gogoratu, panderoa horrela heldu behar da esku batez. Eta bestearekin, sagar bat eusten ariko bagina bezala, bi kolpe egiten ditugu. Panderoaren goizaldean, ta eta pa. Lehenengoa, arin-arina da. Bi kolpe nagusi ditu, eta hauek errepikatuz eta soinuarekin batera eskua dantzatuz, erraz-erraz osatuko dugu trikitixaren doinua. Arin-arina jotzeko, etengabe, ta eta pa. Jo beharko ditugu jarraian, honela. Elkarrekin egingo dugu, bai? Nik bat eta bi kontatuko dut, eta ta kolpearekin hasiko gara elkarrekin. Bat, bi, ta, pa, ta, pa, ta, pa, ta, pa. Bikain, ia, orain azkarrago, bai? Nik bat eta bi kontatuta, elkarrekin hasiko gara, ta kolpearekin berriz ere. Bat, bi, ta, pa, ta, pa, ta, pa, ta, pa. Eta azkarrago? Bat, bi, ta, pa, ta, pa, ta, pa, ta, pa. Ederki, segi saiatzen, gero azkarrago. Baina azkarregi ez, eh? Musikarekin batera dantzatu behar dut eta zure eskuek. Aurki, soinu jolearekin batera, arin-arina jotzeko gai izango zara.